Mugak arrazakeria. Ustiapena abusua. Kontratua paperak. Atzerritartasuna polizia kontrolak. Ezintasuna beldurra. Prekaritatea xantaia. Privilegio, aurreritzi eta hipokresiaren kontra aitortza, konponketa eta justizia. Aukerak, eskubideak, sustraiak, memoria, etorkizuna, antolaketa, protagonismoa eta ahots propioa guztiontzat. Arrazakeriaren aurkako sindikalismo baterantz goaz. Entzuten ari gara. Entzun, entzun, entzun. Labek langile guztientzako etxea izan nahi du. Abenduaren 18 migratuen nazioarteko eguna.